atxitxeta amume bisak egurreta, aizkoria galduta bisak errixetan, ai, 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 mutila, txapela gorria, ai, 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 neskatxa, pañelo txuria. Eta gero horrek lehengo datortxalo bata horrete, baina hori zan, atxitxeta hume jute zinelako, egurreta, osea, holago kanta txikixak dakarre, zatetu ba, ba histori bat. Pañero churia, gozando, chalo veroma, venga, a los tuyos.